Hola, Malitxo, zer moduz? Atxaldeon. Zer ongi etorri zera? Zer ongi? Hola, oso ongi. Baina oso ongi? Zer ongi? Karo, baina, karo. Karo, kasu bide. Hola, Epa! La vista voy a Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Cristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, oi jainko, zure seme bakarrak gurutzeko heriotza onartzea nahi izan zenuen, gizon emakume guztiak salbatzeko. Egizu haren misterioa lur honetan ezagutu degunok, irits dezagula zeruan haren salbamen betea. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Hebrearrei egindako gutunetik. Kristok bere giza bizitzaldian deleiarra handiz eta negarrez egin zion otoitz eta erregu heriotzatik libra zezakeen jainkoari. Eta Kristok begirune izan ziolako entzun egin zion jainkoak.
eta semea izanik ere, oinazearen oinazez ikasi zuen obeditzen. Horrela, bere betera iritsirik, betiko salbamenaren iturri bilakatu zen, obeditzen dioten guztientzat. Jaunak esana. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan, ark nauetzan. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, gidariek gobernariaren jauregi barrura eraman zuten Jesus, eta gudari talde osoa bildu zuten. Purpurazko jantzia ipini zioten soinean eta arantzaz egindako koroa buruan. Eta agurka hasi zitzaizkion, agur juduen erregea. Kaina beraz buruan jotzen zuten eta listua botatzen zioten, eta belaunikaturik aurrean auspez jartzen zitzaizkion. Nahiko iseka egin ondoren, purpurazko jantzia kendu eta bere soinekoak jantzi zizkioten. Gero, atera eta gurutzean josteko eraman zuten. Jaunak esana. Hemen txelkartu gera urtengoan ere. Kuadrilla erra elkartu gera, egun berezi honetan, urtero bezala, eta horako ohiturak mantentzea gure aurrekoek, esan genezake, horako ermitak jaso nahi izan zituztela haien fedearen adierazgarri. Eta goiko laguntza eskatuz bezala. Gurutze santuari dedikatutako ermitek, eta normalen menditan egoten dira, hau bezala, halako babes eske bat bezala adierazten dute. Jainkoari babesa eskatuz, gaitz guztietatik libratzeko. Gaitz klase guztietatik libratzeko gurutzean arkitzen baidegu sinistunok gure salbamena. Jesusek bere bizia emanez salbatu ginduelako. Eta gainera bere maitasuna erakutsiz. Horregatik gurutzearen ezaugarria guretzako ezinbestekoa da. Eta gurutze santuari dedikatutako ermite asko daude Euskal Herri osoan eta gure zonaldean oso bereziki. Asko daude historikoki, pentsatu dezakegu hemen esate baterako Etxarrin badago bat, erdi eroria baino, badago bat Uitzin, ebai, baita ere erdi eroria, besteak ongi daudenak, Areson edo Leitzan, edo gurutze santuari dedikatutako ermitek, hemen nintzan, Betelu bere badago, halako indarra handia izan dute. Eskatuz babes hori, goiko babes hori, eta adieraziz zen olako fede izan duten gure aurrekoek. Horregatik horri eustea gauza ederra da. Eta gainera gaurkoan niri tokatzen zait, hemen intzan parroko bezala nire azken meza ematea. Henetzako intzak halako oroitzapen ederrak ekartzen dizkit. Iatu ditzen, aurreneko aldizpaz parroko bezala, 2003an. Orduntxe, hau, ermiti hau, orduntxe zegoan berritua. Aurreko urten, bi urte lehenago, edo berritua zegoan auzolanen eta epa egon duzan garaien eta berritua zegoan. Ikusi nuen da, orduan eliza konpondu beharra zegoan. Horregatik, hainbeste laguntzakin, auzolanak eginez, eta azkenerako baita ere, eliza arreglatzea lortu nire. Horreneko obra gero asko tokatu zaizkit. Oain 40 gehiago herritan, erabat obrak eta teilatuk egin beharra, eta elizak eta pezetxeak eta ermitek, eta baino nire aurrenekoa eta beti egoratuko intzakoa izan duzan. Hemen Jose Maria Aleman orduan maisu bezala, eta herri guztian laguntzakin. Hori sumatu nuen ikaragarri laguntza ura, auzolanera deitu eta jende pilo elkartzen ginean, eta oso ongi. Urte edarrak izan duziran, oso ongi atera zen, eta hori beti netzako bihotzean geldituko da. Gero retabloa baita ere restauratzeko laguntza lortu ginen, eta horretik nik 2003-tik 2007 intzara
eundaka buelta egin izan ditun, eta hemengo bide hori netzako oso berezia da, horra bikiko txen, lehenengo errebuelta hartan da oso berezia da, eta oain naiz da beste lekutara joan, baino betire gauza horiek betiko bihotzen gelditzen dira, eskerrona eta oroitzapen eder guzti horiek. Gaurkoan hola tokatu da, bi azkeneko mezak emango ditut eta astelenean banoa, eta oso pozgarria da netzako baita ere. Hemen zuekin, meza hau ematea, zuei ere eskerrak emanez, despedituz, eta lehen esan dedan bezala, goiko laguntza hori eskatuz gure herriaren alde. Gurutzearen itzala, gurutzearen babesa, gurutzearen salbamena, senti dezagula beti hemen intzan gure herrian, gure etxeetan eta gure bihotz guztietan. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurkoan intzako gure herriaren alde, jaunak elkartasunean, gaitz guztietatik libre eduki dezan, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gogoan hartuko ditugu gure herriko hildako guztiak. Urte hauetan asko joan zaizkigu, horiek denak gogo eta lehendikan joan zirenak, gogoan hartzen ditugu, goiko zeruan egon daitezen, eskatuz jainkoari, eta haiek handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aitauna bihotzez egiten dizkizun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ama, maite Maria, egin guzturagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Jauna, mundu guztiko pekatuak kentzeko, gurutzeko aldarean eskenitako opari honek garbi gaitzala, pekatu guztietatik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti edeko horri. Gurutzeko zuaitzean ezarri bai duzu, gizon emakume guztien salbamena. Heriotza sortu zen toki beretik, sortzedin bizia, eta zuaitzean garaitua gertazedin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, aingeruek zure handitasuna goresten dute, zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen, goiko indar eta serafin doatsuek zuri auspez agur egiten, postasu berak bairitu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua santu, santua zera, jangoiko gure jaun honena. Zeru eta lurrak goresten dute, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru goietan, osana eta goralpena, bere inkatua orain ta beti gure gana da.
bedeinkatua, orain ta beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiak iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorpuntz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goa jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritza zuzure aurpegiaren argitan, bereziki hintzako hildako guztiak. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagu Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean ospeta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero. Da ez putentan, baina atera gaitzazu gaitzazu. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen duzu munduko begatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen duzu munduko begatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen duzu munduko begatua, emaizuzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, Jesus maite,
jaiko jauna, sakramentuan, guretik dagoena, apostoluei, minez esan die, ni gauzadua naiz, biharriko nabe, aitarentzanago, denbora zaite, orain zepau, zaitu zelan maite, gurtu zagunetik, Jesus jaiko jauna, sakramentuan, gurekin dagoena. Egin dezagun otoitz. Jesu Kristo jauna, zure eskutik hartu dugun janari santuak indar berriturik, zuri otoitz egiten dizugu. Gurutzeko zuaitzaren bidez, salbatu eta bizi berritu gaituzunok, eraman gaitzazula piztueraren aintzara. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Esan bezala, eskerrik asko danagatik eta oain ingo deguntzea, baina espedea, baino beti segituko dugu kontaktu. Jauna zuekin, berenka zaitzatela jainko guztiaduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko jauna,